panpina antzestuko deuskue eta gainera kontu kontarari bat ere. Laugarren mendako ikasleak iragarkiekin hasiko dira eta jarraian Jesusen jaiotza antzestuko deuskue. Gozatu eta ez ahaztu txalo zaparra. Orain urte asko loren basoan, urdin turkesa koloreko etxetxo batean elurrezko panpin bat bizi zen. Biosbera, alaia eta biztanle guztien laguna zen. Neguko egun batean, gabonetarako gutxi falta zirenean, elurrezko panpina basoko biztanle inmatako pariak prestatzen ari zen urtero bezala. Bizteiekin, koloretako paperekin, apaintzen zituen. Eta ere ordenatu egiten zituzten, lagun bat ez zuelako astu nahi. Dena ia prest zegoenean eta gauza bakotxa bere sakuan sartuta atea jo zuten. Aurrera zabalik dago. Elurrezko panpina, elurrezko panpina, elurrezko panpina. Untia mazo gaizori dago eta semea da negar batean daude. Zoaz laguntzera, mesedez azkar! Elurrezko panpina trineora ego eta untxitxoen etxeran txabiatu zen. Ari baso elurtu atzeak. Begien biztatik desagertu orduko otsoako pari izeki begiratu eta. Sinestu egin du, orain opariak kenduko dizkio. Eta opari guztiak atzen hasi zen, ondoren ziztu bizian, aida egin zuen eginoak eskusi ez. Ataletu gabe zartu zen usteka bedera hartu zen untzitzen familia hartzatxoa baintzitzen zegoela ikustean. Baina zer gertatzen hemen, ziria sartu dute edaten. Kaixo elurrezko panpina, hau bai poza zu ikustea. Zer gertatzen zaizu honen harrituta egoteko? Otsoak esan di, untzi ama oso gaizeri dagoela. Bada, ikusten dozunez, ez da egia. Zantzetan esango zizun. Gurekin afaldu nahi dozu? Eskerrik asko, baina etxele behar du. Nerea da zen, ustekaren bat, izango dudan susma du. Eskerrik asko, benetan. Agur elurrezko panpina! Etxea gutxik aurkitu zuen otsoa, opari guztiak eraman zituen. Banekin bai, otsoak opari guztiak
hitzekin badute eta txartzekin nuela esplikatuko dio. Aurkina berriz ere abiatu zen basorantz. Han lagun guztiok bildu zituen eta... lagunok, zatozte! Animalitzuei azalduko diet gertatu dana. Hortaz, goazun otsoaren. Hori, otsoaren bila! Eta denek batera otsoa bilatzeko plana antolatu zuten. Txoritxoak batera eta beste egiten zuten eroz. Urtzintzan batera eta beste egiten zuten jauzi. Horrenak eskarreran joan ziren ziztu bizkia. Zatorra egun azpik. Guztiak ari ziren otsoaren bila. Eta horrela lan eginez, otsoa laster aurkitu zuten. Geldi! Ez mugitu! Harrapatu zaitu! Aizu, jostaldo horiek ez dira zureak, utzi itzazoz lurrean. Baina otso, zuretik egin duzu hori. Oso azarre gaude zurekin. Hori ezin da egin otzolatura zara. Sentitzen du lagunok, oso laguntuta nago eta barkatzeko eskatzen nini zera, ez nahi du. Ez dago bat bere ondo egin duzuna. Gauzak elkarren artean manatzen ikasi behar ditugu. Denok izan nahi dugu zure laguna. Egindako laguntu eta barkagun askatu behar duzu. Otso, gabon eta ondore eta honak izan behar du. Sentitzen du lagunok, oso laguntuta nago eta barkatzeko eskatzen dizuet. Horrelakorik inoiz ere ez dudara egingo zein egiten dizuet. Barkatzen dizugu, baina badakizu eguberi egonerarte ezin izango zaldela justurekin ditu. Elkarren artean manatzen ditugunean. Eta guztiok elkarrekin ospatzean. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding and a glass of good cheer. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Olentzerorekin etorri zen Pampina, eta kontatuko dizuedana duela zainbeste nire gertatutakoa izango da. Lagun berria. Mikel Zetien lagunik onena, behar bada bakarra, eta jolasean ematen genituen orduak eta orduak, zibarekin, trenarekin, eta gauero 11 abentura irakurtzen genituen elkarrekin, baina egun batean
ikusia. Urtero bezala, Mikel honetxaren guttunez idazten ari zen, eta bertan hurrengo urterako jolasean ibiltzeko behar egiten guztia eskatzen zituen. Mikel, bukatu duzu gutuna? Bai, ama, bukatu du. Azkar bukatu duzu, ezta? Bai, ama, panpin berri bat besterik ez dut eskatu. Panpina berria, baina hain zarrauten nago. Ez duzu gogoan, ni etorren nintzenekoan nire usain gozoak, eta zeinen pozik jarri zuen bera. Ikastolan ere elkarrekin ibiltzen ginen, batetik bestera, jolasean, eta gero, hainbeste jolas ondoren urpeko abenturak izaten. Urpeko abenturak izaten genituen, eta noski, beste jolas eta guzti ondoren, honena! Egan egitera, egan odei eta behinuen artean, egan! Eta neka eginda, egunaren amaieran, estu, elkar besarkatu eta ametxe mundura joaten ginen. Baina bai, zahartzen goen. Eta Mikelek panpina berria nahi zuen. Eta baita lortu ere. Eta hartze, panpina berria, irribaratzu, launa. Baina Mikel hartu zen, nik tristeko goela. Niri begiratu eta panpina berri eta nik elkar aurkeztu genituen. Begira, mare, hau inazito da. Kaixo! Kaixo! Eta ardutik ona 3 batera jolasten dugu. Egia esan da, Jolaserako denok elkarrekin beti ere hobeto! Ondarriko da Euskal Herriko etxe guztietara. Txa! Ondo portatzen basariek ikatza! Cómetelo y te convertirás en una seta. Buy sweet and be green. Buy wood and be wood. Cesar Augusto emperadore erromataren aginduz, imperioko biztanle guztien jaio diren herrira joan behar da bena jakinarazten da. Enperadoreak errolda egiteko agindua emon dau. Imperioak zenbat biztanle dauzean jakiteko eta herritar guztiek agindua bete behar da bela inolako salbuespeneri barik. Entzuna duzu, Jose, regolariak erroldatu egin behar dugula esan dago. Berenera joan beharra dugu, bidaia, baina ezin dozu holan joan. Bidaia oso luzea da eta ezin gaitu behar. Baina ni ondo nago, Jose, bidaia egiteko gasto bat eskatu daikegu, ikusiko duzu ez ezer gertatuko.
Ene Maria, ez dakit ausartegia du buru zamarra ez zara. Zuri zer iruditzen jartzen maitia? Maria oso berezia da. Zer lortu nahi dagoenean zamurtasunan bizitza egiten deuz, eta ez dakit ez dakit ondo egiten du bat, ez dakit. Josek asto bat eskatu egon eta bikota berenirantz abiatu zen. 4 eguneko bidaia egin ebe. Mariak aurra laster jaioko zara sentitzen eban eta gaua igarotzeko tokiaten bila zitzira. Mesedez jauna, badeko zulogunean guretzan nire emazte aurre izateko zorian dago. Ez dago tokirik, dana beteta dago, estatuan kategoria handiko bezala dago, eta hartuta dago. Baina mesedez jauna, ez aldeko zutxokoren bat guretzat? Ez eta zoaz erredi berea da. Maria eta Jose ostatu eta etxe ibiliziran gau egin toki baten bila. Korta aurkitu ebenean bertan sartu eta apur bat txukundu eta etxeden hartu ebe. Korta lastoa eta hiri bat egozan, eta euren lastoa ere bertan sartu ebe, baina Mariak ez dineban atxedina hartu. Aizu, Jose, umea badatorrela uste dut, laguntza barko dugu. Eta gaitzen egin baiken itxaran pizka bat laguntza joango naz. Eriko emakume baten laguntzarekin Mariak Jesus aurre izan eban, hotze egiten eban eta aurrari diozko lana jarri utzezan, eta askan entzun eben. Aberen janaria jartzen da tokian astoa eta hiria oso gertu jarri ziren eta atzarekin aurra berotu eben. Aurra esan abereak ikusten ditu. Ikusi alduzu, Jose, bai ume dela izan dugula, umezera garri honen zain negoan aspalditik. Zerako gau edera dokagu gau. Pizka bat fresko, maini, izarrak oso diztiratxu dago. Ekialetik ikusten dara diztiratxona da. Piztu zua lapiko, urreratu egin behar dut eta. Bai, Jose Gareka, zer berritasun hori? Gabon hartzainak ezik garatu barrionek hartzen dotzue. Zer nahi dozu? Egun zaiatzua garkoa. Nola joan bardo? Jesus umea jaio da. Nola joan bardogu? Bide honen amaieran zehazkatzino bat aurkituko dozue, handago Jesus. Jarraitu egazue, nik hilatuko zaitue. Asko falta dara diozu. Bidea luzea da. Handi bidezka bat dago. Galdetu diogu izarrari. Guazen, ez gaik esan gelditu gehiago, guazen. Zer izango gurauko dozku? Bidearen amaiera seinalatzen dago, han egongo da gure jagoen. Laster ertzenak helduko dira. Hiru errege agertzen dago. Gure hartarra zaitzik gozen eta hori bat ikusi dugu minutasunean. Bai, eta arduan angelu baten agatzen txutu. Haintza zeru gore. Bera jainkoikoa batia emunutzen gizon emakumei. Zabaltzaila jatirako gaur belene. Horregatik etorri gara. Eta ziur gagoz, hau gala. Bai, sorte gurea, salbatzaila ikusi dugu. Tapakia ekartzen ditu neguko gau hotxetan. Ni ez nahi batu berriak hartzen deuz, gustora hartu daizun. Horria babartzen dago, baina nereakin berotu den ziuratuko. Artilea unia, tallako ardi bizkorretarena da.
Nik nire txapel bakarra eskentzen deutxut, goitik bera bero sentitu zaiteza. Eta nik galtza batzuk bero egon zaiteza. Heldu dira ekialdeko erregeak. Nik urre gorri eskentzen dizut errege nagusinez. Nik intzentzua dakartzu jauna goratzeko. Nik mirra merezi duzueta. Jai edera antolatu eben, gero hartzen gehiago joan baizila garen ikustera. Guztiak egiraren hau zentzun ondoren eta Maria Kamarganei begiratzen eutzien adian eta izan. Enkoaren pozit beterik nahi baduzu hango giroa gogoratzeko gabon kanta bat abestu daiteke.